Kaixo, orain egin behar dut bilduma bat nire ikasegoeran erabilitako baliabide digitalekin. Mural digital bat egin behar dut. Eta lehenengo gauza egingo dudana da nire ikasegoerara joan, eta hemen joan naiz jardueratan fase bakoitzean jarduerak zehazten eta bakoitzean esaten zein baliabide digital erabiliko ditudan. Baina bukaeran jarri dut fase guztietan erabiliko ditudan baliabide digitalak. Hori ja badaukat egina. Bueno, nun egingo dut baliabide digitalen murala? Geniali ja erabilita daukagunez eta erabiltzailea sortuta daukagunez, joango naiz Genialira. Sartuko naiz Genialin, esango diot sartzeko, nire Google erabiltzailearekin, eta banago. Hemen ateratzen zaizki dauzkadan guztiak, esango diot sortzeko berria. Aurkezpena emango diot infografia eta txurian. Sortu, badaukat mural txuria eta orain joango naiz gehitzen elementuak. Jarriko diot fondo bat, ondo bat, eta aukeratuko dut bat garbia. Lehenengo izenburua jarriko diot, testoa, tituloa. Kokatuko dut, eta emango diot beste kolore bat. Eta esango diot itzal bat jartzeko. Orain joango naiz sortzen baliabide bakoitzarentzat kuadrotxo bat. Beste kolore bat emango diot, argia ondo ikusteko, beste kuadrotxo mota bat ere aukera daiteke, bermaz, hau edana dauzkazue, adibidez hau, honek itzaltxoa dauka, kolore aldatu daiteke, zuek ikusi, nik jarraituko dut hasierakoarekin. Eta hemen jarriko diot baliabidearen izena. Eta baita ere zertarako erabiliko dudan. Kolorea bateratuko dut. Bat eginda daukadala, egingo dudana da kopiatzen joan. Ctrl C, Ctrl V. Aukeratu, Ctrl C, Ctrl V. Orain zer egingo dut? Jarraituko dut beste baliabide batzuk jartzen. Ikasgaiko webgunea. Eta horrela joango nitzake, erabilitako baliabide guztiak jartzen. Gehiago behar ditudanez, guztian kopiatuko dut, Ctrl C, Ctrl V, eta baditut jarrita. Orain, beste guztiak jarriko ditut. Orain, egin behar dudana da, esteka jarri. Aplikazio bakoitza, estekatu behar dut joateko dagokion lekura. Adibidez Classroomen nagoela, esteka kopiatuko dut,
Ctrl C, eta hemen enlace emango diot, Ctrl V, eta beste pestaina batean irekitzeko esango diot. Gorde, eta listo. Hau, egongo litzake, jartzen badut ikusteko, ikusten duzue, eskutxu ateratzen zait, eta klikatzen badut, Classroomeranoa. Eta hori egin beharko nuke, erabilitako webgunearekin, bideotutorialarekin, YouTubera, Kahootera, baliabide guztietara, esteka jarriko nuke horrelaxe. Zehaztu ditut guztiak, nahi izan ezkero, txukunagoa edo politagoa egin daiteke iruditxo bat jarri, aplikazio bakoitzaren iruditxo bat. Hori komeni da, irudi libreak izatea, adibidez, Wikipediakoak beti libreak izaten dira, orduan kopiatuko dut, itxatxi, Ctrl V. Eta horrela joango nitzake, nahi izan ezkero irudia jartzen. Komeni da baita ere gure ikasegoeraren izenburua jartzea adibidez. Jarriko diogu eta horrela badakigu baliabide digitalak nongoa diren. Faltako litzaidake lizentziatzea, baina lehenengo publikatu egingo du. Emango diot listo, webgunean publikoa, erabilgarri, eta izen eman behar diot. Eta emango diot ikasegoeraren izenburua. Emango diot partekatzeko eta kopiatu esteka. Eta hau itxatxi nezake Moodleko atazan. Kopiatu eta itxatxiko nuke. Eta hemen komeni zait jartzea lizentzia. Hau da, nirea dela adieraztea. Askotan gertatzen zaigu kopiatzen dugula, baina testua bakarrik itxasten zaigu. Zer egin dezakegu? Joango gara irudira, eskubikoarekin, kopiatu irudia. Eta hemen egingo dugu itxatxi. Listo, lizentziatu dugu, eta esan bezala, esteka hau Moodlen jar dezakegu. Besterik gabe, ea baliogarria zaizuen.